Salam guztioi, hemen gaude Palestinan, Ramalan, zehazki, eta ja gure bidaia bukatzear dago, eta hemen goera gile batzuki neoteko aukera auki dugu. Zehazki zazpi eragile ezberdinekin egon gara, horietako bat General Union of Palestinian Women, Palestinako mugimendu feminista edo emakume mugimenduko aterkia dena, gero ere Union of Palestinian Women Committees ekin bilera bat egiteko aukera izan genuen, beraiek emakumeen eskubideak lortzeko lan egiten dute eta Palestinako herri ezberdinetan komiteak dauzkate. Gero, bertan militatzen duen eta frontean ere militatzen duen Dalia emakume gaztearekin bildu ginen ere, oso interesgarria izan zena, eta WCALC-rekin ere bildu gara gaur, beraiek indarkeria matxista pairatu duten emakumeei sostengu judiziala ematen diete. Eta bestalde, Palestinan burutu zian atxiloketak salatzeko hainbat eragile eta talde desberdinek konzentrazioa detxu zeuen Ramalan bertan, eta gu bertan egoteko aukeri auki gendun, eta bertan atxilotuan egoerian berri eman ziguten, eta gero jakin deunez, bati 6 hilabeteko espetxe zigorra eta bestia 3 hilabeteko ezarri dizue. Bestalde, honekin segitza, badakigu Palestinan 6.000 preso politikotik gora dozela, eta Adamir erakundiakin noteko aukeri auki gendun, eta honek presuai sostengu judiziala ematia arduratzea. Eta azkenik eta amaitzeko, azkeneko eragile izango zen Stop the Wall, bertako kide batek hartu zigun, eta esplikau zigun gehien gaur egun Palestina bizidoan egoera politiko eta soziala zein dan, eta bertan irakurketa politiko bat egin zigun. Eta honekin, esan ja gure estantzia Palestinan amaitzen dagoela, plazer bat izan dela hemen egotia, eta agur bero bat Euskal Herrira. Eta... Palestina! Jala, Ramallah!